jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Gudariak buru hezur zeritzan lekura iritsi zirenean, han gurutziltzatu zuten Jesus, baita bi gaizkileak ere, bata Jesusen eskuinean eta bestea ezkerrean. Gurutzetik zintzilik zeuden gaizkileetako bat, Jesusi irainka ari zitzaion. Iezala izba Mesias, salba ezak eure burua eta salbatu gu ere. Baina besteak haserre egin zion esanez, ez aldio beldurrik jainkoari, zigorrak jasaten agoela ere. Gurea legezkoa duk, gure eginengatik merezia baitiagu, baina honek ez dik inolako okerrik egin. Gero esan zuen Jesus, oroi zaitez nitaz zure erreinura iristean. Jesusek erantzun zion, benetan diozut, gaur nirekin izango zera paradisuan. Jaunak esanak. Garizuma hasi berri-berritan joan zaigu Fermin. Hain zuzen ere Garizuma halako ibilbidea bezala dugu, Paskora iristeko eta esan dezake Ferminek aurtengoan saltatu dugu dela Garizuma eta gure esperantza da goiko betiereko bukaerarik gabeko Paskoara heltzeko. Heriotzak esan dezake beti halako tristura, halako iluntasuna bezala ekartzen dugu. Beti tristea baita, beti mine ematen baitu heriotzak. Naiz eta jakin lege dugu denok hil behar dugula. Baina badago errealitate bat, guk gure fedean sinisten duguna, Jesusek erakutsi digulako, eta baita igandero kredoan ere esaten duguna. Eta da, santuen elkartasuna. Eta horrek esan dugu, ja joan zaizkigunen eta gure artean ere euki dezakegula halako harremana. Harreman ezberdina da, gure hildakoekiko harremana ez baita erabat bukatzen, baino bai aldatu egiten da. Eta harreman horrek segitu dezake heriotzaren ondoren ere. Ez da guk nahiko gendukena. Ez ditugu ukitu, ez haiekin hitz egin, tertuli bat eukin, pitxo bat hartu, holakorik ezin dugu, baino horrek ez du esan nahi inongo harremanik euki ez dezakegunik gure hildakoekin. Haietaz gorautzea, haiekin bizitutakoa bihotzean gordetzea, nolabait ere, haien itxitatzea, eta bereziki guretzako, sinistu notzako, haien alde otoitz egitea. Otoitz egitea eta bezak eskaintzea. Eta hor, fede sakona zuen hortan ere Ferminek. Bere anaia Andres hil eta ondorean egunero, azkenen arte, meza eskaini du bere alde. Egunero, barrigunatik etortzen zen, meza eskatzeko Andresen alde. Harreman hori, etzan berak nahi dukena, berak etxean zuen Andres baino, hortxe fedearen bidez jakinik hildakoak ez direla desagertzen, ez direla suntsitzen, bere alde eskaintzen zuen meza. Bera, Fermin, gure parrokian esan duke oso pieza importantea izan dela gure kristau komunitatean. Isi-isilik, atzean jartzen zen, baina erabat parte hartu gauza izan duten arte, gure ospakizunetan, gure mezetan, parrokian, fedean, eliza, bihotzetik maitatu duen pertsona izan dut Fermin. Eta horregatik diot, isi-isilik, atzean, baina ze importantea horrako fedea
eskartu behar diguna eta bere utxunea ere sumatuko dugu. Gaurkoan, berak hainbeste meza eskaini dituen bezala, bere anaiaren alde eta beste batzuen alde, gaurkoan bere alde eskaintzen ari gara meza santua. Jakinik, meza santua dauken balioa infinitua dela eta gainera jangoikoaren arruki ere halakoa dela. Horregatik, esperantza sakon batekin, konfiantza oso handi batekin, pentsatu dezakegu gure jainko onak orain Fermin presidea goian edukiko duela. Beti ereko atxerena erabateko zoriontasuna sentituz. Eta eskatzen dugu baita ere, gure jaunari han eduki dezala, eta berari handik gure alde egin dezala. Alleluia.
afaldu erdinkaz, nik berriz eskerrak emanez, ere ikasleei esanez hartzazue eta edan guztiok etatik, hau nire odora ekarriz eta itun berri eta betikoaren odora zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isunikoena. Erizpide hau nire odora. Gogoan izan jauna, mundu guztian zalandu dagoen zeuden eramazun, maitasun sola, Francisco eta Santarekin, Florentzio Guzerarekin, eta izizor guztekin baina. Gogoan izan jauna guztiak etxarapenea, joan diren gure eskundiak, Fermin eta Delgado guztiak, harentzako zeure aurpegiaren hartu. Errutizak izango agen guztia betiko bizitza egitxe dezagun, amotuaren alabadeakoak joarekin. Haren zena, Jose Santuarekin, apostolu Santuarekin, San Miguelekin eta gizarte guztietan zure adezen izan diren santuekin. Aizen baten gure zaitzaren, Jesucristo zure semearen bitartez. Jesucristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaila dela.